Simonek kontatzen dau, goza polite, Arabako landea, Zebeion azala, beha gero, zean horik ifindetzela pleitua. Horik gaur terreno onda eta gurea da. Eta karo, orduen, paro zireala, juiziruekin badik, urli egunetan jaiotako sekorbana hasiko dugu, urtean zer, eta bi ikipiniko guz burrekan, Arabako landan. Da idebazten daunak, beretzako. Da karo, ipini edo izan, da zeaniko sekorrak horrean, Zebeileko eranean ahidean, mardo bat alodi izan zeaniko da bestea azurutzean za, eta ahidean. Da karo, kaso edez, bastarrera batara aldu ziranean, laprastein zeanikoak, eta amildikira joan, eta trago. Eta atzera Zebeiok irabazi, eta gero, badea joaten zan, da gero azkenean, baspertu izala ezala, itxiotzen joateari, eta zera, uin atzera zean hori terrenoan dago, eta zean hori da. Santon bazen, zeretan, dokumentuetan agertzen da Zebeioren propiedadea. Da bitu, ipuin horren bitartez egin zen, zera, apostua edo,